Bueno, hemen aipatzen duguna da, hitz bat agian oraindik ez duzuna ezagutzen, da monoprotiko hori. Zer esan nahi daben monoprotiko? Bueno, protoi bakarrekoa. Hori da bakarrik. Ez dago formula zehaz bat. Ez da aipatzen azido bat, formulatu behar dugun azido bat. Esaten da, dala azido bat bakarrik protoi bat daukona. Beraz, holan adieraziko dugu, HA moduan. Orduan, gure azidori monoprotikoa da, kontzentrazioa disoluzioan daukona da 0,00 bat molar, eta bere disoziazio maila, bere ionizazio maila erogradua 0,13koa da. Kalkulatu, orduan, ionizazio konstantea. Beraz, hemen dago gure ez ezaguna. Ka kalkulatu behar dugu. Aztertuko dugu barriro emandako datuak. Kontzentrazioa disoluzioarena 0,00 bat molar da. Eta disoziazio maila, alfa moduan adierazita, da 0,13. Bueno, disoziazio mailak aurrian ez badakar ikurra, esan nahi du batekoa dala. Beraz, guk portzentaje eran adierazi nahi badugu, biderkatuko dugu hori bider 100. Beraz, 100an disoziatzen da. Pentsa behar dugu orain, azido horren izaera zein dan, hau da, sendoa ala ahula dan. Bueno, disoziazio mailak 100 ez den bitartean, eta gainera 50%aren azpian dagoenean, eta pentsako dugu, azido ahula daukagula. Bestela, disoziazio maila izango zen bat, ero 100. Beraz, azido ahula dugu. Eta azido ahul moduan aztertuko dugu. Beraz, hasiko gara idazten zein dan azido horrek uretan egingo duen transferentzia bere protoiarena urari emango dio, eta ahula denez, gezi bikoitz adierazten ipintzen dugu, eta daukago eratzen dela hidronio eta anioi hori A- izenekoa. Ez dakigu zer dan, baina balio du horrela, errezago, ez dugu formularik egin behar. Bueno, badakigu, oreka bat denez, oreka horrek bere oreka konstantea izango duela, eta izango da A-, bider hidronio, bider A- zati HA. Kontzentrazioak oreka konstantean ipinita. Eta hori da guk kalkulatu behar duguna, bere balioa kalkulatu behar dugu. Bueno, orduan, hasiko gara ipintzen, hasierako kontzentrazioak, sortu eta desagertutakoa, eta orekako kontzentrazioak. Orduan, ipintzen dugu HA, A-, eta hidronio. Hemen ipintzen dugu C, 0, 0, kenekiz, gehiekiz, eta gehiekiz, eta hemen, azido ahul guztietan egiten duguna. Bueno, ariketa honetan, Ka topa behar dugu, eta Ka izango da ekizkarratu, zatizeken ekiz. Baina ekiz ez dugu zagutzen, ez dutelako ematen, hidronion kontzentrazioa edo pH-a, bai ezaguna dugu C, baina ekiz ez dugu ezagutzen, eta Ka da gure ez ezaguna. Beraz, zer egingo dugu olako kasu baten aurrean? Emoten bada, ionizazio maila, hau da, kasu honetan emondan moduan, esan dugu portzentaje eran ionizazio maila idatzi dugu 113 dela,
Eguneko 13 horrek zer esan nahi du? Disoluzioan hasieran dauden 100 molekulatik 13 disoziatu egiten direla, apurtu egiten direla. Hau da, protoia galtzen dutela. Ero, 100 moletik, 13 mol. Beraz, horrek danak eramaten gaitu gure taulara. Kenekiz ipini beharrean, ariketa honetan, zer ipiniko dugu? Ken C, bider, 0,13. C badakizu, C kantitatearen eguneko 13a, da C bider 13 zati 100. Hemen, zer ipiniko dugu? Bardina, baina era honetan. Eta hemen B plusekin ipiniko dugu gauza bera. Horrela, iristen gara azken lerrora eta ipini behar dugu. C kenekiz, hau da, C ken C bider 0,13. Hemen C bider 0,13 eta hemen C bider 0,13. Hemen biderkagai komunatarako dugu C. Eta idatziko dugu C bider 0,87. Hau da, azken lerroan daukaguna, eta hemen, eta hemen. Hau da, ikusten duzu, honen esan nahia, eguneko 13a disoziatu ero desagertu bada, eguneko 87 baino, ez da geratuko, beraz, hasieran egondanaren, eguneko 87. C bider, 87, bider 1. Guazen orduan, gure K-aren adierazpenera. K-a, beraz, izango da, X karratu, baina X orain, ipini dugu era honetan, berbi, zati, behian C-ken X, baina C-ken X da C bider 0,87. Orduan, lortzen duguna da, C karratu, bider 0,13 berbi, zati, C bider 0,87. Hemengo C bat bekoarekin desagertzen da, baina C bat geratzen dagoian, ezaguna dugu, gogoratu C, eta da 0,00 bat, bider 0,13. Karratu, zati, 0,87. Une honetan, dana da ezaguna, eta beraz K-a berdin 1,84 bider 10 behar -6. Eta hori da, eskatutako ionizazio konstantea.